Kaixo eta ongetorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Bideo honetan ikusten duguna da pertsona bat bizikletakin tren baten gainean, baina ematen dau tipoa ez dela mugitzen eta trena bai. Baina hau zergatik gertatzen da. Goazen arbelera. Bideoan ikusi duguna hau da. Azkenean tren bat dugu, ezkerreruntz mugitzen dana, eta gero bizikleta bat. Supuestamente eskumeruntz mugitzen dana. Fijatzen bazarete, hemen seinale bat dugu eta hemen atzean traktore bat. Azkenean hau jartzen digute gu jakin daigun mugimendu erlatiboa zero dela. Oda, mugimendua ez da sekulan absolutua, baizik eta erlatiboa. Ez da gauza bera, gorputz baten gainean fatia, kasu honetan trenean, edo bizikletan, edo gu kanpotik ikustea. Gu hemen gainean baldin bagaz, trena ezkerreruntz doie isa abiadurarekin. Bizikletan gainean baldin bagaz, gu eskumaruntz joango gineateke isa abiadurarekin. Hau da, trena den abiadura berakin. Baina gu kanpoan baldin bagaz, karo, gu ikusten dugun gauza bakarra da, gauzak ez diela mugitzen. Hau da, pertsona hau ez dela mugitzen. Baina horregatik mugitzen da. Trenaren abiadura isa dalako, zero ez, isa dalako noranzko honetan, bizikletaren abiadura berdina da, isa, baino noranzko kontrakoan, eta gu hemen, geldirik gaudenez, ikusten duguna abiadura zero dala. Dalako, abiadura aruntz, isa abiadurarekin, gehi abiadura kontrakoa, isa abiadurarekin, abiadura relatiboa zero. Horregatik gu trenean gaudenean eta noranzko berdinean goiezenean, gure abiadura da trenaren abiadura gehi gu ibiltzen goiezen abiadurarekin. Beraz, gu kanpotik gaudenean, esan genezake, pertsonaren abiadura ibiltzen baldin badoiela, trenarena baino handiago dela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.